Ariketa hontako bi polarizazio ariketa hauek egin behar ditu. Nahiko simpleak, erresistentzia bat eta transistore bat, bere datuak hemen ere bai, transistore bat eta erresistentzia bat, konfigurazio ezberdinak, hemen lurra, G-muturra lurrera, hemen D eta G konektatuta. Orduan, ariketa hauek suposatu behar dugu beti, moztuta ez direla egon behar zeren. Konfigurazionetan, esan genuen ikusi dugu beste ariketa batzutan beti asetuta egon behar direla, hemen berriz hau lurrera hau -5 orduen hau ere moztuta ez dagoen behar. Hauek egin behar ditugu, suposatuz beti asetuta. Eta gero konfirmatuko dugu, ariketa gehienetan horrela egon behar direla. Eta daude, gune gumikoan egongo dira. Vale, hasi gaitezen ia zer esaten digun honek. Hemen, hemen D muturra, G muturrarekin konektatuta, S lurrera, hemen pasatzen den intensitatea izan behar dela ID, zen hau zintzilikatuta dago, eta hemendik ez da joaten intensitaterik, zer gehiago, ide ez ezaguna, orduen esan bezala, suposatu behar dugu beti, asetuta egon behar direla. Asetuta, eta gero konfirmatuko dugu. Ariketa gehienetan horrelaxe aterako dirata. Asetuta baldin badaude, hemen ekuazio garrantzitsuna, ide eta VGS lotzen dituen, erlazionatzen dituen ekuazio daukagu. K zati bi, ematen digutela K, hemen daukagu, bider VGS, sarreran sartzen digun tensio diferentzia hori, kasu honetan, ez zirkuitu honetan ezagutzen ez duguna, minus VTH ber bi. VTH ere ezaguna, beraz, hemen VGS izan behar dela VDS, konektatuta daudelako, hau eta hau, ez ezaguna. Beraz, beste zerbait behar dugu hemen, beste ekuazio bat. Zer egin behar dugu hemen, kasu hauetan, ondoan egon behar den resistenziari omme egin behar diogu. Begira, resistentzia honetatik ide pasatzen da ere bai, tensioa horrela eroriko da, orduen omlegea egiten badiogu hemen, izan behar dugu ide, izan behar dela, resistentzia daukagun tensio diferentzia, bost. Ken VD, baina VD da ere bai VG, konektatuta daudelako, eta S0 denez, VD izan behar da VG eta ere bai VGS. Eta aldagai izena berdina mantentzeko, bi ekuazietan VGS jarri behar dut VD edo VS beharrean, bale? Ja, VGS. Zati erresistenziaren balia, 2,2 kiloohmio. Listo, baditu hemen bi ekuazio eta bi ez ezagunak, ID eta VGS, bi kasutan, orduen nik egin behar dudan da igual hau hemen jarri, hau izan behar da berdin, omlegeari, V. Bosten VGS, zati erresistentzia. 2,2 kiloohmio. Orduen begiratzen hemen daukagu ekuazio bat, ez ezagun bakar batekin. Eta kuadratikoa denez, hemengo bi balioak dira alde batetekia minus 3,02 voltio eta bestetik 2,8 voltio. Eta pensatu izagun zeintzu diren honak. Ia, minus 3 baldin bada D eta G, minus 3 baldin bada VGS, VTH baino txikiago izan behar da, beraz, moztuta egongo zen. Beraz, balio hau ez da baliagarria, baina hau bai. 2,8 baldin badaukagu hemen, VTH baino altuagoa izan behar da, beraz hau asetuta edota gune ohmikoa. Kasu honetan, asetuta egon behar da. Konfirmatuko dugu asetuta gola. Bueno, beti bezala, ja, VDS izan beharko da, VGS ken VTH baino altuagoa. VDS, atuaren zaigu, 2,8, VGS berdina izan behar da, eta honik entzen baldin badizkiogu voltio batzuk, hau beti behar da. Konfigurazionetan beti asetu dago behar da. Beraz, ariketa borra esitzen zen. Gogoratu, asetasunaren formula erabili, gero omlegea, eta hemen ideia berdina izan behar dugu. Ia hemen, hemen D, 5 voltiotara, hemen G ezaguna, S da hemen ez ezaguna, beren VS, hemen minus 5, hemen intensitate bat izan behar dugu, izan behar da iazpide, hemen tensio bat erori behar da, beraz VS ez ezaguna. Baina, suposatu ezagun beti bezala, asetuta dagoela, eta gero konfirmatuko dugu. Asetuta baldin badago, honek beti behar du, ID izan behar dela, K zati bi, bider, VGS, ken VTH ber bi. Orduen, ID ez ezaguna. VG ezaguna, gasundantzan 0 VS da ez ezaguna. Beraz, hau jarri dezakegu, horrelaxe, jarri dezagun balioak. Ia, ID berdin K. Zen badakaren balioa 0,5 bidera marret minus iru, zati bi, eta VG jarri berut VG, ken VS. VG 0 delako, ken VS ez ezaguna, ken VTH 0,8, 0,8 voltio ber bi. Ekuazio bat eta bi ez ezagun, VS eta ID. Orden hemen, aurreko kasuan bezala hemen, erabili behar dugu honen omlegea, beste ekuazio bat ateratzeko. Intensitatea hemendik pasatzen da. Honi omlegea egiten badigu, orden atera behar da. ID izan behar dela berdin, VS ken minus bost, VS ken minus bost,
zati erresistentzia honen balioa. 200.000. Listo, baditugu bi ekuazio, bi ezagun berdinekin, orduan hau hemen jartzen baldin badut, vs gehi bost zati 200.000, hemen ekuazio bakarra daukagu, vs ez ezagunarekin ekuazio kuadratiko bat, eta hau ebazten badegu, honen bi emaitzak ateratzen dira minus voltio bat eta minus 0,5 voltio. Eta orduen, aztertu ditzagun zeintzu diren ona, edo zein den ona. Orduen, hau baldin bada minus 0,59, horrek esan nahi du VGS izan behar dela 0,59. VTH baino txikiagoa eta moztuta egongo zen balionekin. Beraz, ez da baliagarria suposizio honetan. Minus bi baldin bada VS, VGS izan behar dira 2 voltio. 0 ken minus bi izango ziren 2 voltio. Orduen betetzen da VTH baino altuago dela. Eta zer gehiago egin behar du, ID kalkulatu ezakegu, ia. ID kalkulatu behar hemen, eta aurreko ariketan ere bai, kalkulatu du, aztu zaidala. ID kasu honetan erabili dezaket formula hau, VS dela minus bi voltio ken minus bost, hau hemen abide egiten omlegea, minus bi ken minus bost, zati edo hau aplikatzen, edo hau barkatu aplikatzen, zati 200.000, bost, eta hausi atera zaitemen 10 mikroamper, 10 mikroamper. Eta horrein ere berdin egin behar duten. Hemen falta da ID kalkulatzea aurreko ariketan, kasu honetan erabiltzen badut lehenoko formula hau, bostken VGS atera dela 2,8, 2,8 zati 2,2 kilomio, eta hau atera zait miliamper bat. Miliamper bat. Hau da, 2,2 zati hau, miliamper bat ateratzen da. Eta horretxe bukatuko dituzke. Hemen falta da behin konfirmatzea hau asetuta dagoela. Betetzen da VDS altua dela, VGS-ken VTH baino gehiago. Ia, begiratu dezagun. VDS da bost ken S minus bi, dela zazpi, ia VG da 0 ken VS da 0 ken, oza, bi, ken VTH 0,8 voltio, eta hau betetzen da, hau da. Zazpi dela 1,2, ez da? 1,2 voltio baino gehiago. Ok, asetuta dago, bi kasutan. Aurrera.